gonbidatuak dauzkagu gaur. Hemen nire eskuinaldean daukagu Jose Mari Goenaga, bera da Handia pelikulako gidoilaria, eta hemen Joseba Usabiaga, ba, aktorea, eta batzuk ilea esautuko dute Handien anaia bezala, pentsatzen dut, ezta? Ba, beste gabe, esatea, beraiek, hitz batzuk esango dituela, sarrera bat egingo dutela, eta pelikularen ondoren, ba, sorte ukiko dugu, eta bereiekin ere, ba, elkarrizketa edo saiotxo bat izateko aukera izango dugu, beraz, ba, aprobetxatu, ikusi, gozatu, pentsatu, eta gero galderak bota. Nen aldetik, beste egin zure. Bueno, kaixo, zuten pelikula altzoko erraldoiaren historioa kontatzen du, ez? Baina horretaz gain edo saiatu gea altzoko erraldoiataz aratago jutea, ez? Eta batez ere ba Martinen beranaiaren eta Miguel Joaquinen arteko erlazio edo erakustea eta bertan beste gai batzuk jorratzea, ez? Eta gero film ikusita gero nahi bat zute baitzen dugu hori buruz. Bueno, eta ni, bueno, ba, labur eta bukatzeko, ze gero kolokioan goa, aberdin ez, ba, Jose Marik luzatu duen eskertzare bai, hemen ikustitut, ba, ze, amabi urteko gazta isente, eta hori ba, postekoa da. Ia da, ja, irugarren esten gare, eta hemen inguru, nurbil eta dela, ez, ba, tentazi batzuk, ez, ukitu zue, baina eskertzen deu, etxoitea, bi aste, ez, olako tokipolitz baten, Handia ikusteko. Beraz, ba, hoxe, eneiz bagio luzatuko, eta bukaeran, nahi izan ez gero, hemen izango gara Jose Mari eta ni, zuen, ba, galderak erantzuten. Bale, eskerrik asko etortzeatik.